vale? Normalean dakizuen bezala, han bertan arrasaten egin ohi dugu, baina egoerak hontara ekarri gaitulako, bigarrengo aldiz, ate irekien jardunaldi hau online egingo dugu. Vale? Gaurko jardunaldiak 3 atal desberdinetan banatuko dugu, bai? Lehenengo bideotxo bat ipiniko dizuegu, bideo labur bat, uste dut, esan diguten ez zuei etxera bideo honen bertsio luzeago bat bidali dizute, ondoren informatikako graduari dagokion aurkezpen zehatza egingo dut, eta bukatzeko zuek galderak egiteko aukera izango duzu. Lehen batzui komentatu dizuedan bezala, galderak azkeneko momentura arte gordetzen egon beharrean, datorkizuen bezala, txata erabili ezazue zuen galderak idazten joateko, eta horrela aurkezpena bukatzen dugunean, galderai erantzunez hasiko gara. Eta hori, nire izena Miren Ilarramendi da, informatika departamentuko irakasle eta ikertzailea naiz, Mondragon Unibertsitatean, Eskola Politeknikoan, Arrasaten egiten dut lan, eta gaurko saio honetan informatikako gradua aurkeztuko dizuet. Nirekin batera saio honetan elkar laguntzen Urtzi Markiegi dago, Urtzi informatikako graduko koordinatzailea da, eta bukaeran bion artean erantzungo dizkizuegu dituzuen zalantzen. Ados, orduan besterik gabe, ongi etorri, esandakoa, online egin behar dugu, berez informatikako gradua eskaintzen dugun eraikina hemen argazkian azaltzen zaizuen hau da, Arrasaten dago, Garaia poloan, eraikin berria da, laborategiak bertan ditugu, eta egia esan, ondo egongo zen bertan, gaur elkarrekin bertan tarte hau eta aurkezpen bat egitea, baina, horrela izan beharko du. Dena dela baita ere jakinarazi nahi duzet, eta asto horretik, gure eraikinen eta ditugun azpiegituren bideo bat ere egiten gabiltzala, eta ideia litzateke ahal dugunean edo prest dugunean ate irekietan parte hartzen ari zareten guztioi bideo hori helaraztea, horrela gure instalakuntzak ere nolakoak diren ikusi ahal izateko. Eta esandakoa, hasiko gara orain jardunaldiaren lehenengo partearekin, eta horretarako bideotxo bat zuekin konpartituko du. Hemen da.
Listo. Orduan, lehenengoko atala, bai, egin dugu. Barkatu, uste nuen bideoa aktibatuta nuela, zen nik neure burua ikusten nuen, eta badirudi ahaztu egin zaidala, bale? Orain, ja, irudi eta guzti. Bueno, orduan, esandakoa, ondorengo, bai, 20-25 minututan saiatuko naiz informatikako graduari dagozkion, hainbat azalpen ematen, bai? Eta horretarako, ateirekien jardunaldietan bestelakoetan egiten dugun bezala, oraingoan ere, 5 galdera planteatuko ditugu, eta 5 galdera hauek erantzunez joango gara. 5 galdera hauek erantzutearekin uste dugu, hainbat informatikako graduari buruzko informazioa nahiko garbi gelditzen dela. Dena dela, beste edozein galdera baldin baduzu, bukaeran lasai galdetu. Lehenengoko 2 galderak, 5 hauetatik lehenengoko 2 galderak etorkizunari edo behin ikasketa hauek burutu ondoren, nolako, nire lan egoera, lana zertan egingo dut, etorkizunari buruzko zalantzak argitzeko asmoarekin dira. Eta ondorengo, azken 3 galderak aldiz, gurekin informatikako gradua egiten baduzue, zein ezaugarri izango dituen bideo horrek, Mondragon Unibertsitateak eskaintzen duen bideo hori nolakoa izango den zehazten saiatuko gara. Beraz, goazen lehenengoko 2 galderekin hastera. Eta lehenengoko galdera, zertan egingo dut lana informatikako gradua bukatzean. Behin informatikako gradua ikasi baldin badut, nolako izango da pixka nire bizia, edo non egin dezake lan. Galdera horri erantzuteak garrantzitsua iruditzen zaigu, azken finean, gure gustoko leku bat irudikatu nahi dugulako, ezta? Askotan, eta hainbat serie, pelikuletan ikusi izan dugu informatikaria pertsona friki bakarrik garaje batean dagoen, irudi hori daukagu. Baina, guk helarazi nahi dugun mezua guztiz kontrakoa da. Informatikari batek gaur egun, jende askorekin lan egin behar du. Informatikari batek dominio industriako eta gizarteko hainbat oso arlo desberdinetan lan egingo du. Eta arlo bakoitzean, jende desberdinarekin topatuko da, eta alkarrekin, halako komunikazio bat, eta talde lan bat egin beharko du, azken finean, hor dominio edo ambito horietan sortzen diren beharrei erantzuna emateko soluzioak topatu behar dituelako. Sortzailea izan behar du, normalean erronkak sortzen dira, zerbaiti inteligentzia apur bat, automatizazioa gehitu beharko dio, eta horretarako informatikari batek arazo ondo ulertu, diskutitu edo hitz egin, ze uzten bidea dauden, eta horri erantzun bat topatu beharko dio. Ondoren, bakarkako lan pixkat ere, normalean egin beharko du. Baina, kendu burutikan idea hori ez, ni bakarrikan eta isolaturikan egongo naiz. Ez, hemen irudietan ikusten duzuen bezala, lantaldean lan egiten da, batzutan remotoki, beste batzutan elkarrekin bilduta, baina, erronka desberdinei lantaldean, askotan baina, jakintza desberdina duten jendeen artean, soluzioak topatzen, sormena lantzen egin beharko du lan. Hori da guk ikusten dugun modua informatikari baten etorkizuneko lan bezala. Etorkizuneko eta gaur eguneko lan bezala. Eta beraz, hori nola, eta ikasketa horiek edo perfil profesional hori zertan gauzatzen da. Hemen inguruko, perfil profesional desberdinak identifikatu genitzake, baina gure inguruan daukagun industria, gizarte behar eta guzti hori kontutan hartuta, guk 2 profil profesional garrantzitsu identifikatzen ditugu. Alde batetik aplikazioak garatu beharko dituen pertsona bat izango da, ingenieri bat izango da, eta bigarrengo atal batean agian indar gutxiagorekin, baina beste profil bat dago azpiegituren kudeatzaile eta diseinatzailea. Beraz, goazen, eta horretarako jakintza guzti hauek ondoren esplikatuko ditu detaile gehiagorekin. Orduan, lehenengo goazen, 2 profil hauek zer gauza egin beharko dituzten ikustera. Eta hasiko gara aplikazio garatzaile bezala. Aplikazio garatzaile bezala, nik uste dut guzti datozkigula burura hainbat eta hainbat aplikazio desberdin. Gure ordenagailutan
bai, smartphoneetan aurki genitzaken, bai, aplikazio guzti hauek. WhatsAppa, edozein joku, Googleko hainbat aplikazio, Spotify, bai, asko denbora pasako aplikazioak izan daitezke, baina beste batzuk lanerako balio dutenak. Aplikazio guzti hauek norbaitek sortu, pentsatu, diseinatu eta garatu ditu. Vale? Norbait horren profil profesionala, bai, informatikari batena, bai, guzti horren atzen informatikari baten lana egongo da. Eta gainera ikusten duzuen bezala, batzutan aplikazioak ordenagailutan egin beharko dute, funtzionatu beharko dute, eta beste batzuetan, eskuan, bai, ditugun gailu telefono hauetan. Baina, bai, hauek agian, asko ibiltzen ditugun aplikazio orokorrak izan daitezke, baina zehatzago joaten bagara, eta adibide bezala, medikuntza hartzen badugu, medikuntza arloa, bai, hor ere aplikazio pila bat etortzen zaizkigu burura. Bai, gu medikuaren zita bat baldin badukagu eta sartzen gera momentuko medikuak gure izenarekin batera gure historial guztia dauka bere ordenagailuan. Aplikazio hori, bai, datu baseak, gure datuen, bai, bistaratzea norbaite garatu du. Guzti horren atzean, bai, informatikari baten lana egongo da. Hori agian guri gertukoen egiten zaizkigun aplikazioa dagozkionez. Baina begira hemen beste argazki honetan ikusi genezak, ez? 3 pertsona ari dira operazio batean eta egiten ari diren lan hori bisualizatzeko hemen halako aplikazio bat dute non operazio hori hobeto egiteko irudiak handitu eta zertan ari direnaren halako grafo batzuk bistaratzen dituzten. Hor ere aplikazioak daude, guzti hori bistaratzeko, bizio artifiziala eta horrelako teknikak erabiliz. Orduan, adimen guzti hori gehitzeko eta operazioetan laguntzeko ere aplikazio informatikoak garatu behar dira. Edo berdin, hemen, diagnosi desberdinak egiteko eta gai diren edozein tak edo resonantzia makina guzti hauetan. Guzti hauek ere, sentsoreak dituzte, datuak hartzen dituzte, eta datu horien bidez, diagnosiak egiteko gaitasuna dute, eta guzti hori. Horren atzean, aplikazio desberdinak daude. Eta hemen, medikuntzan egin dugu halako foko bat, baina horretaz gain, honelako dispositibo txikiak erabiliz, beste aplikazio asko ere garatzeko aukera dago. Adibidez, kotxeen mundura baldin bagoaz, badakizue gaur egun kotxe bat saltzeko, askotan motibo edo bereizgarria softwarea dela, hau da, eskaintzen dituen prestazioetan oinarritzen da, eta prestazio hauek normalean softwarean daude gauzatuta, informatikako aplikazio desberdinak dira, kodigo de linea pila bat ditu gaur egungo kotxeak, eta adibide gisa, hemen ikusten da gurpil hontan bertan, horko nola deitzen da, gurpilaren gailu hauetan presioa nola dagoen, eta guzti llanta honetan, gurpilaren monitorizazioa denbora errealean egiten da gaur egun. Honelako gailu txikiak jartzen dira, sentsoreak integratzen dira, eta momentu oro, gai gara, txofertzen bazela gure gurpilen egoerak ikusteko. Guzti horren garapenaren atzean ere, sentsore horrekin integratu, negurtu, informazio hori komunikatu, horren atzen ere aplikazioen garapena dago. Adibide gehiago ere baditugu, adibidez, igogailuetan, adibide gisa ez, eraikinek batek hainbat igogailu dituenean, eta guk botoiari bat behar dugula esaten dugunean, hor ere halako algoritmoak daude, zein guztietatik zein etorri, ez? Horren atzean ere informatikarien lan pila dago. Edo argitari, herritako argiterian ere gaur egun sentsoriak dituzte, eta adibidez, kontsumoa, argiaren kontsumoa ahalik eta baxuena izan dadin, dabilen jendearen arabera, argi honen intentsitatea handiagoa edo gutxiagoa izango da.
Guzti hori, bai, monitorizatzeko ahalmen hori eta gertatzen ari denaren monitorizatutako informazio horrekin gertatzen ari dena zer den aurreikusi eta horren arabera kontrola adaptatzearen garapenak, bai, beste ingenieri batzuen artean, informatikariak ere zer esan handia dute. Ikusten duzuen bezala, dominio oso desberdinetan lan egin behar dute. Komunikatzeko abilizia eduki behar dute, lantaldean lan egin behar dute, zer argiteriaren kasuan, argiteriaren inguruan dakiten jendea, informatikari batek ez dauka zertan jakin argiek nola funtzionatzen duten, edo igogailuak, edo nola neurtzen den, bai, kotxe baten burpileko presioa. Baina bai izan behar du gai, ulertzeko, bai, teknikari batek esplikatzen dionean, hau da gure arazoa eta hau da daukagun erronka, datu horiek hartu, interpretatu eta garatzeko gai izin behar du. Elektrogailu gehienek ere, softwarea dute gaur egun, eta bai, azkeneko, bai, adibide arraro bezala nahi balin baduzu, hortza garbitzeko zepiloak ere softwarea daramate, eta gai dira komunikatzeko lainuan dauden hainbat zerbitzarekin hortza garbitzen ari garen modua transmitituz. Bai, begira, mirenek hortzak horrela gehiegi zagarkatzen dio edo, eta guzti horrekin, informazio guzti horrekin, guk lagatzen baldin badiogu, noski, guri halako rekomendazio batzuk bidaltzeko gai dira. Aplikazio mota guzti hauen atzean, informatikarien garapenak egongo dira. Ikusi dezakezue baita ere, beste, hainbat adibide, deportea edo egiteko, kirola egiteko modua ere aldatu da. Gaur egun, korrika goazenean, normalean gure pultsoa, pulsometro bidez, edo smartwatchean bidez, monitorizatuta daukagu, badakigu gure entrenamentoan nora joan diren, zer hobetu nahi dugun, komunikatzeko modua, bale? Badakizue gainera hilabete hauetan, konfinaturik egon geran hilabete hauetan, zer garrantzia izan duten ez da, komunikatzeko bide hauek izateak eta aplikazio guzti hauek gure eskura izateak. Gure denbora libreko, musika edo zinea, eduki guzti hauek kontsumitzeko modua ere erabat aldatu da, aplikazio desberdinei esker, eta sormena nola aldatu, kontsumitzeko modu hori hor guztien rol importantea izan dute informatikariek, zer garapen horiek nola egin, eta azkeneko adibide bezala baita ere ikusi zen ezakete, telelanean egiteko aplikazioak, zer esan, gaur eguneko egoeran, ikasketak lantzeko modua bera ere aldatu behar izan dugu, eta aldaketa hori posible izan da, hainbat eta hainbat aplikazio garatuta zeudelako. Beraz, hori izango litzateke aplikazio garatzaileari dagokion profila. Mota desberdinetako garapen pila bat. Eta beste profil bada azpiegituren kudeatzaile eta diseinatzailea. Kasu honetan, hau ere beharrezkoa den profil bada. Lehen aplikazio eta hitz egin dugu. Eta aplikazio guzti hauek funtzionatu egin behar dute, komunikatu behar dute, hau da, azpiegitura bat behar dugu. Guzti honek funtziona esan zerbait behar dugu. Aplikazioak beak soilik ez digu ezertako balio, beste gauze guztiekin ez bada komunikatzen. Norbait, informatikari gradua egindako norbait segurenik, azpiegitura guzti hauek zerbitzarian jarri, komunikazioak nola egin, zerbitzari hauen, hemen ikusten duzu irudien ez, zerbitzari guzti hauen muntaian, nola norbaitek diseinatu eta gauzatu behar ditu. Hau, azpiegitura guzti hau ondo egin ondoren, posible da gure aplikazio guztiak martxan izatea. Orduan, profil hau ere oso interesgarria da, ze hau egabe besteak ez luke izango daukan arrakasta. Eta profil profesional hauek bai bat, bai beste lortzeko zer ikasi beharko dugu, edo zer ikasketa alor daude guztionen atzean. Alde batetik, hemen behean arroxaz ikusten den hau, oinarrizko ikasketak eta ikasketa gehigarriak.
informatikari gradua ikasten duen batek ingenieri izan behar du. Orduan, ingenieriako oinarrizko ikasketak izan beharko ditu, bai? Orduan, fisika, matematika, guzti hori beharrezkoa da, oinarri bezala. Baina ondoren, sistema elektronikoei buruz, gailuak, sentsoreak nola integratu, horren inguruan zerbait ikasi beharko du, programazioa, hau izango da, bihotza, erdigune, programatzen jakiteako beharrezkoa izango da. Ondoren, software ingenieritza, hau ere oso, proiektu bakoitza zerotikan hasi behar baldin badugu eta guztia pentsatzen hasi behar baldin badugu, garapena oso garezti izango da. Orduan, software ingenieritza honen barruan dago, prozesuak automatizatzu, berrerabili, testeoak eta automatizatzu guzti horren inguruko jakintza. Eta oso garrantzitsua da, benetan gure garapenak onak eta efizienteak izan daitezen. Eta noski, beste alor garrantzitsu bat komunikazioak. Aplikazio desberdinak elkarrekin komunikaturik egon behar dute, azpiegitura horiek muntatu behar dira, eta horretarako komunikazioen inguruko jakintzak behar ditugu. Eta honekin, bigarren galderara pasatuko gara. Lana izango dut? Nik zer esaten hasi aurretikan, guk ez daukagu bola magikorik edo aurreik usteko gaitasunik, baina badituguna, eskuartean ditugu hainbat datu. Alde batetikan, hasiko gara, ipini dizuegu hemen, unibertsitateko lanpoltza. Unibertsitatean lanpoltza badaukagu, eta bertan, gurekin ikasi duten ikasleek izena emateko posibilitatea daukate, lan berri bat edo hasi nahi baldin badute. Hor daukagun datuen arabera ikasle hori guztiak lanean ditugu. Ez dago inorre lanik gabe. Gerta diteke norbait apuntaturik egotea, baina ez da lanik ez daukalako. Lanez aldatzen nahi duelako baizik. Eta bestalde, baita ere, eta datu importante, enpresen lan eskaerak baditugu. Poltza honetara, azken finean, unibertsitatean egiten duguna da, alde batetik ikasle hoien datuak ditugu, eta bestaldetik gurekin harremana duten enpresek eskaerak ekartzen dizkigute. Hor, alkarrekin batzen saiatzen gara. Hauek dira datuak. Orain momentuan, ikasle guztiak lanean daude, eta enpresetako eskaerak baditugu. Geure etxetikan kanpo zer diote? Lanbideko datuak 2018koa da, azkena dugun informea, datu horietara bagoaz, daukagun informazioa da, MU-ko informatikako graduatuen 100% lanean dagoela. Beraz, notizia honak. Euskal Erkidego, gure autonomiatikan haratago, Espainiara joten bagara, han ere informeak eta aulako azterketak egiten dituzte, eta ministerioko datuak, berdin, 2018koak dira ditugun azkenak. Hor esaten digutena da, gehien eskatzen diren 5 lanpostuen artean daudela, informatika, ingenieritza informatikoa edo informatikako gradua ikasitako profila duten ikasleen artean, eta Espainia mailan 86,4% lanean dagoela. Gure kasuan, Mondragon Unibertsitateko ikasleen kasuan, lehen esan dugu denak ditugu lanean. Baina, ez gara Espainian geldituko, goazen zer dioten Europako iturri desberdinak. Hor informe desberdinak argitaratzen dituzte, Europako Komisioak, eta ikusi genezakena da, software garatzaileak eta IKT adituen behar ikeragarria dagoela. Hau prestatu genuenean, zan COVID-aren hasieran geunden, eta azkeneko datuen arabera ere ordea, honi errefortzu bat gehituko diogu, bai pandemiari aurre egiteko, guzti horretan baita ere aurre ikusten da, bioarloko gauza beharko dira, baina analiziak egiteko algoritmo pila baten beharra dago, beraz, software garatzaile eta IKT adituen beharra, aretak gehiagokoa izango dela aurre ikusten da. Digitalizazioa industriako eremu desberdin guztietan behar da, edozein alorreta joaten bagara, mekanika, zer esanik ez, baina osasun,
gintza, baita nekazaritzan ere gaur egun digitalizatuta dago, sentsorea jartzen dituzte, lurreko humedadea negurtzeko, bai, orduan, alor guztietan digitalizazioa martxan dagoenez, beharra, handia dela ikusten da. Eta etorkizunera begira zer esaten dute informe hauek, gehien eskatzen diren 3 lanpostuen artean dagoela, bale? Gainera, goranzko joera izango duela, gutxienez 2030 arte diote informe, Europar Komisioak argitaratutako informe hauek, eta horretaz aparte, oraindik ezagutzen ez ditugun lanpostu berdien sorrera bat aurre ikusten da. Oraindik ere gure buruetan ez ditugun lanpostu berriak aurre ikusten dira. Beraz, esandakoan, ezin dugu zehaztu benetan zein izango den etorkizuna, baina itxura, datuek diotenaren arabera, lana egongo da. Orduan, orain arteko transparentzi eta esanarekin, pixkat etorkizunera begira nola ikusten dugun eta zer datu ditugun azaldu ditugu. Orain, guazen, etorriko garaia unibertsitatera eta, Mondragon Unibertsitatean informatikako graduan zer ikasiko dut. Hemen ikusten duzuen bezala, beste ingenieritzako bezala, 4 mailetan dago banatua. Lehenengoko mailan gehien bat oinarrizko jakintzak ikusten dira, matematika eta matematika diskretoa, fisika, programazioa, eta hemen indarra handia du, beste ingenieritzatan ere ikusten da, baina ez hain sakon, hemen 2 ikasgai daude, sare komunikazioak, enpresen administrazioa eta kudeaketa, eta baita ere bigarrengo mailara joaten bagara, hemen metodo estadistikoak, bigarrengo mailan pixkat informatikarekin lotura gehiago duten hainbat ikasgai gehiago sartzen joango gara, metodo estadistikoa, programazio aurreratua, datu baseak, hau izango litzateke zehatzagoa, sareen komunikazioak, bat eta bi, sistema eta azpiegiturak, esan dugun bigarren profil horretarako beharrezkoa, hemen elektronikarekin lotura daukaten sistema logiko eta programagarria, konputagailuan arkitektura, software atalarekin zerikusi gehiago duten software analisia eta diseinua, eta informatika industriala. Eta 3. mailan, oraindik eta espezializazioa oraindik eta handiagoa izango da. Web ingeniaritza bat eta bi, hontan hasteko beharrezkoa dira aurreko ikasgai hauek, IA edo inteligentzia artifiziala, hain modan, gaur egun hain modan eta hain beharrezko bihurtu direnak, sistema eragileak, Linux, Windows nola funtzionatzen duten guzti hori, HMI, hemen sistema grafikoak nola, interfaze grafikoak nola garatu, sistema banatuak, alkarrekin hitz egiten duten aplikazio desberdinak, eta guzti hau modu efiziente eta automatizatuen egiteko, software ingeniaritza eta proiektuen kudeaketa ere ikusten da. Horretaz aparte, baita ere gaur egun, geroz eta gehiago behar den, segurtasuna eta informazio sistemak. Gure komunikazio guztiak eta gailu guztiak seguruak izan behar dute, atakeak ez izateko, guzti horren oinarrizko jakintzak ere hemen ematen dira. Eta 4. mailan, hemen gradu bukaerako lana dauka pisu gehiena, enpresan egin behar izaten da, eta, baina, lehenengoko hilabeteetan ikasgai hauetxek egoten dira, datu base aurreratuak, pertsonen kudeaketa eta berritzailetasuna. Orduan, behin ikasgai hauek ikusi ondoren, enpresan gradu bukaerako lana egiten da. Hemen zer gehiago gehitu, hizkuntzak, ez daki jakingo duzuten, baina Mondragongo Eskola Politeknikoko graduak, 3 hizkuntzetan, 3 hizkuntzak kontemplatzen dituzte, ez da bat bestea edo 3etako bat, baizik eta 3ak batera. Lehenengoko mailan gehien bat euskera izaten da, bigarrengo mailan euskera eta gaztelera, erdi eta erdi, eta 3. mailan lehenengoko semestrea ingelesez izan ohi da, eta bigarrengo semestrean euskera eta eta esan dako 4. mailan gradu bukaerako lana.
Hemen, aipatu baita ere, kanpora joateko aukera ere irikitzen dela, Erasmus programa deritzonakin, orain arte behintzat, orain egoera berriarekin badakit planak egiten ari direla posible izateko, baina segurun ez da gure esku bakarrik izango, bale? Eta, normalean, Atzerreko unibertsitate batea, zentro teknologiko batea, edo enpresa batera joateko aukera egotela. Eta bertan gelditzen direnak ere, berdin. Bertako zentro teknologiko batean, unibertsitatean gelditzekotan ikerketa proiektu batean parte hartuaz, eta gehienak enpresaren batera joaten dira, lehenengo, lan esperientzia bat eukitzera. Ze, geroago esango dugu, baina lan esperientziarena, esan nahi dizut, aukera dagoela, gure aholku eziten da, bigarren mailatikan aurrera lan esperientzia izateko aukera eskaintzen dugu. Iruditzen zaigulako, bere alderdi positiboak dituela. Hau da zer ikasiko dudan, eta nola antolatzen garen adierazteko transparentzia. Laugarrengo galera, zergatik Mondragon Unibertsitatea. Esandakoa, informatikako gradua eta aurretikan esandako datuak edozein unibertsitateko informatikako graduentzat balio du. Baina guk zergaitikan gonbidatzen zaituztugu, zergaitik ikusten dugu garela desberdinak. Lehenengoko puntua da, enpresarekin gertutasun handia daukagulako. Eta baita ere ikasteko modu desberdina daukagulako. Project Oriented, Project Based Learning, edo POPBL metodologian oinarritzen garelako. Guazen ikustera, enpresarekin gertutasuna esaten dugunean zer esan nahi dugu. Ez dakit ezagutuko duzu, baina gure eskola deitzen diogu, eskola politeknikoa, 60. hamarkadatik lanean dator, eta bere esentzian, bere adenean, lehenengoko pausoetan jada zegoen lotura hori, enpresarekin lotura handia izan du. Mondragon kooperatiba taldeko unibertsitatea gara, eta talde horretan industria enpresa pila bat daude, eta hasiera-hasieratik beti izan gara, nolabait, enpresa hauei lagundu diegu behorien ikerketak, sorkuntza berriak egiteko harremana irakasle eta enpresen artean beti oso estua izan da, egin behar dituzten garapen teknologikoetan ere batera joan izan gara, eta prestakuntzaren behar izan dutenean, gai berriren sortu denean, eta guzti hori egiteko beti eskutik joan izan gara. Orduan, irakasleok normalean, irakasle izateaz gain, ikertzaile eta lan hau egiten, enpresekin lanean ere jarduten dugu. Eta horrek ahalbideratzen du, guk enpresekin lan egitean lortzen dugun esperientzia ere gure ikasleek, gure klaseetan transmititzea. Beti iruditu zaigulako hori oso puntu importantea dela. Esan, orain aipatu dut Mondragon taldeko unibertsitatea garela, baina lankidetza hau ez gara mugatzen bakarrik taldeko enpresekin izatera. Mondragon taldetikan kanpo dauden enpresa askorekin ere, kolaborazioa dugu. Ez da guk esaten dugula bakarrik, baizik eta hemen azaltzen dira, ranking desberdinak, unibertsitateak urtero edo ranking desberdinak ateratzen dituzte Europa mailan edo Espainia mailan arlo desberdinetan bakoitzan non gauden esanez, eta hor adibidez BBVA ranking 2019an, 3. unibertsitatea nazio mailan teknologiaren transferentzian. Eta kontutan izan da, unibertsitate guztiak hartzen dituztela kontutan, eta gurea oso txikia dela. Orduan, datu hau oso esanguratsua da guretzat, ze benetan gure ADN-ean dagoen enpresekin gertutasun eta kolaborazio hau agerian lagatzen du. Eta hori, nazio Espainia mailan, baina Europa mailako ranking multirank 2018ko rankingera bagoaz, hemen 2. unibertsitatea nazio mailan, eta 12. Europan, ezagutzaren transferentzian eta eskualdean egindako garapenean. Eta hau posible da, hasieratik lankidetza hau oso estua izan delako inguruko gizarte eragile eta enpresekin. Guretzako, azken finean,
gure misioan dagoen gauza bada, hau da, gure jakintzak, egiten ditugun ikerketak, nolabait gizartera, gure inguruko enpresetara ematera. Eta hortaz gain, aprobetxatzen dugu kolaborazio hortan ikasitakoa ikasgeletara ere ematea. Iruditzen zaigulako beharrezkoa etorkizuneko ingenierientzat. Vale? Irakasleen ikuspuntutik adierazi dut orain artekoa, ezta? Baina hortaz aparte lankidetza hauetan ikasleen papela ere sartzen dugu. Eta lehen komentatu dugun moduan, lan ikaste partekatza deituriko programa bat daukagu martxan jarrita. Programa horretan zein da helburua? Gure ikasleak, gurekin batera, enpresa hauetan ere, beren lanean egotea, lan esperientzia bat egitea, ikertzaile, irakasle gure rolarekin batera, beraiek ere, beren lan esperientzia bat, eta dagokion arloan, kasu honetan informatikarekin lotutako lan bat, enpresa hauetan, kolaboratzen dugun enpresa hauetako batean izatea. Aholkua, lehenengo mailan ez dugu aholkatzen ikaslea programa honetan sartzea, unibertsitatean ingurune berri honetara egokitzeko erronka bera nahikoa dela iruditzen zaigulako. Bigarrengo mailan aholkatzen dugu, hirugarrengo mailan ere eta laugarrengo mailan ez da aholkatzen dugu, eta gradu bukaerako lanarekin derrigorrez esperientzia edukiko dute. Horregatik, esaten dugu, eta hala da, gure gradu guztiak dualak dira, dualek hori esan nahi du, lan ikaste partekatzea edo, azken finean programa honetan sartzen diren ikasleak nola zer balintza dituzte. Klaseak egunean 5 ordu izango dituzte, goizez baldin badute, arratsaldean praktikaldi hau edo lan hau egiteko lan hau egingo dute 4 ordu. Orduan dualtasuna horri deitzen diogu. Badakigu, ikasleari ere esfortzo bat eskatzen diola, baina iruditzen zaigu guzti honekin lortzen duena, eta lortzen dena oso garrantzitsua dela. Alde batetik lanbidea ezagutzeko, lehen eskutikan lanbidea ezagutzeko posibilitatea du, bere ikasketak baloratzeko ere, klasean ikasten ari dena zertarako balio duen ikusteko modu erreal batean, eta alderantziz, enpresan ikasten duenak ere bere ikasketerako balioko dio. Beste puntu importante bat, denbora kudeatu. Esan dakoa, 5 ordu ikasten eta 4 ordu praktikaldi hauetan 9 ordu dira. Eta gainera gero, etxeko lanak egin behar dira, ikasi egin behar da, lagunekin egon behar da, kirola egin nahi dugu, gauza asko pilatzen dira. Orduan, esperientzia honekin, nik uste iruditzen zaigu esfortzo bat da, baina baita denboraren kudeaketa oso on bat egiten ikasten da. Eta horrek garrantzia handia dugu. Mundura iristen denean ikasle hori, aia da badaki zer den denbora kudeatzea. Eta askotzaz hobeto egokituko da. Eta azkeneko puntua, eta garrantzitzu baita ere, lan hori finantziatua da. Hileko 500 euro inguruko diru laguntza bat jasotzen du. Orduan, gauza desberdinetarako iruditzen zaigu oso laguntza importantea izan daitekela hau ere. Eta bigarrengo puntu esaten genuen, zein dugu, enpresarekin oso gertukoa garela, irakasleok egiten dugun papela eta baita ikasleak ere, eta bigarrengo puntua metodologia aktiboak erabiltzen ditugula. Metodologia aktiboak esaten dugunean, semestre bakoitza, leheno erakutsi dizuet ze ikasgai ikusten dira, baina hemen egiten duguna da semestre bakoitzak proiektu bat planteatzen da, lehenengoko mailako lehenengoko semestrean, hasi eta bukaeran proiektu bat gauzatu beharko dute, taldeka erronka bat edo, arazoa planteatzen da gelan, eta horri erantzun bat eman beharko diote. Hori, semestre bakoitzeko. Proiektu honek, denboran kurtsoz igotzen ari garela, geroz eta garrantzia handiago hartzen du. Hasierako lehenengoko semestrean, abenduan klaseak bukatzen dira, proiektu aurkezten zaie ikasleei, eta
abenduko lehen bi astea, gero oporrak, eta ondoren urtarrilan azken astera arte proiektu hori gauzatzen joaten dira. Hau da, 3-4 asteko denbora bat izaten dute. Klaserik ez dute, eta bueno, beti bidelagun tutore edo irakasle bat jartzen zaie, eta jarritako arazo horri, proiektu horri gauzatu behar izaten da, normalean produkturen bat, zerbait, adibidez, lehenengoko semestran informatikan, bideo-joko bat egiten dute, ezta? Hori gauzatzen dute, eta gainera aurkezpen bat komunikatu, esplikatu behar dute zer lortu duten, bale? Bigarrengo semestran, beste proiektu bat, piano bat gauzatzen dute, adibidez. Bigarrengoko semestran ja, aste bat gehiago izango dute proiektua, bai? Eta maila zilotzen dihoazten einean, denbora gehiago izaten du proiektuak, beraz, autonomia geroz eta handiagoa izaten dute ikasleek. Eta ez maz, gure helburua izaten da, alizan ezkero, proiektu hauek ez guk sortutako proiektu artifizialak izatea, ez irakasleok sortutako proiektu artifizialak, baizik eta enpresetan benetan aurkitzen ditugun arazoak planteatzen dira. Eta askotan, enpresetatikan, bertatikan etortzen dira, ikerketan eta dabiltzan langileak, eta klasean aurkezten dute proiektu edo arazoa. Eta azkenean honekin ikasleak benetako arazoei erantzun behar izaten die. Zer da horrekin lortzen da? Lortzen duguna, modu honetan lan egitearekin komunikazioa lantzen dute. Lantaldean proiektu hau lantzeko ikasleak taldetan banatzen dira, orduan elkarrekin ulertu behar dute, arazoa analizatu, guzti hori egiteko, eta gainera bukaeran guztioi irakasle taldeari esplikatu behar diote zer egin duten eta zergatik. Beraz, komunikazioa lantzen da, talde lana lantzen da, ikasten da, klasean aurrez oinarriak jaso dituzte, baina garapena egiterakoan eta maila igotzen ari gerenean, geroz eta gehiago, beren kabuz hainbat jakintza, oinarri izan da, beti baina, hainbat jakintza beraien kabuz ikasi beharko dituzte, eta ondoren, laugarrengo puntu bezala, pentsamentu kritikoa. Hau da, arazo baten aurrean gaudenean, irtenbide desberdinak izango ditugu. Zergatik hau aukeratu, zergatik elkarrekin eztabaidak egin beharko dute, eta pentsamentu kritiko hori ere zehatzen da, egiten da. Beraz, jakitetikan egiten jakinera pasatzen dira gure ikasleak, eta bukerako azkeneko proiektutan sormen lana eta zergaitik egiten izaten jakinera pauso bat egiten lantzen dute. Eta azkeneko, galdera, zaila alda. Gure irakasle taldearen ustez ez da zaila. Zaila egiten da, hemen azaltzen zaizuen hau. Lehenengoko urtean, unibertsitatera iristean zaila egiten dena da denboraren kudeaketa. Hau da, denbora ondo aprobetxatzea. Esan dakoa, aterrizatzen, egoten zarete lehenengoko urtean, orduan, emaitzei begiratzen baldin badiogu, emaitzik txarrenak lehenengoko mailan daude. Eta, adibidez, lan ikaste partekatzean parte hartzen duten kopururi gutxiena hor da. Eta, zailtasun teknikoari dagokionez, segurenez, zailtasun teknikoari gutxiena ere lehenengoko mailan egoten da. Orduan, zein da arrazoia emaitzak txarrago izateko? Guzti hau, denbora kudeatzen, lanean nagoenean lana egiten, eta ikasten nagoenean ikasten egoten. Ondo antolatu behar da, eta lehenengo egunetikan, gero gertatzen da baita ere, adibidez, dudak sortzen bat zaizkitzue, lehenengoko mailan askotan, ikasleoi zailago egiten zaizuela baita ere, galdera bat gelan egitea. Lehenengo egunetikan, dudak baldin badituzue, galdetu. Hirugarrengo mailan dabilen batek ez du dudarik izaten. Normalean lan ez du dudarik izaten galdetzeko, denbora aprobetxatu beharra dauka, esan dakoa, 5 ordu klase, 4 ordu lanean, ezin du dudekin eta zalantzekin eta ez dakin nola, orduan, normalen 3. mailarako ikasten dute prozesu guzti hau, efiziente portaeraz nola egin ikasten dute, beraz, klasea datozenean,
dudak dauzkate, irakasleana etortzen dira, galdetzen dute, eta modu horretara, bai, denbora hobeto aprobetxatzen dutelako, emaitzak ere hobeak dira. Baina, seguruenaz, teknikoki, berez, hirugarrengo mailakoak zailago, bai, ikasten dutena zailagoa da, lehenengo mailakoa baino. Ez da imposiblea, esan dakoa, bigarrengo mailan jende asko hasten da lanarekin konpaginatzen, eta aurrera joaten dira, eta hirugarrengo mailan gehiengoak lanikaste partekatzean parte hartzen dute, eta emaitzak oraindik eta hobeak izaten dira. Ikasle normalak dira gurekin ditugunak, ez dugu eskatzen, bai? Beraz, zaila, esango nuke zaila dela, ohitura onak hartzeko prozesu hori ahalik eta azkarren egitea. Baina bestela ez dauka zailtasun berezirik. Bale. Honekin baita ere, nahi genuen beste komentario bat egin, esan dakoa gure unibertsitate pribatu bada, eta matrikula bat dago ordaintzeko, ezta? Dena dela gure misioan edo gure, garbi daukagu, arazo ekonomikoak ez dutela inoiz oztopo izan behar gurekin ikasteko. Horretarako, laguntza bezala, bekabide sistema daukagu, eta, familia bakoitzari, behar duen familia bakoitzari, halako ibilbide bat egiten zaio, baldintza batzuk adosten dira, eta, bakoitzaren beharretara laguntzak, finantziazio sistemak antolatzen dira. Bukatzeko, izen ematea uztailaren 3 arte dago orain luzatuta, beraz, izan kontutan, eta zein da onarpen prozesua. Lehenengoko puntua da, inskripzioa egitea, hau online egin dezakezue, edozein momentutan, gaur, edo orain dela hilabete batzuetatik, hau martxan dago. Inskripzioak egiteak ez du ezertara baldintzarik, ez dauka ez kosturik, eta ez zaituzte ezertara lotzen. Ondoren proba espezifikoa pasatu beharra dago, aurrera jarraitzeko, hemen ere berdin, ez dago inungo konpromisorik, datorren astean daukagu urrungoko proba espezifikoa, bat urtarrilean egin genuen, orduan oraindik presentzialki oraingoa online egingo dugu, eta proba espezifikoa egin ondoren aurre onarpen bat iristen da, eta bukaerako onarpena, den selektibidadea edo egiten duzu aprobatu egin behar da selektibidadea, orduan arekin ja azken onarpena izango litzake, eta azken pausua izango litzake ja matrikula egitea. Garbi izateko, matrikula egin arte, inungo konpromisorik eta gasturikan ez dago. Beraz, gure aholkua, interesa baldin baduzu gurekin ikasteko, pixkanaka pausa hauek egiten joatea, eta behin horrela, behin selektibidea egina daukazuenean, onarpenarekin batera, hemen erabakiko duzute, edo matrikula egin, edo ez. Proba espezifikoen datak, esan dako, datorren astean, maiatzako 28, daukagu urrengoa, gero ekainak 17-ako dago beste bat aurre ikusita, eta uztailak 13. Eta horietan ere izena eman behar izaten da. Aurkezpena bukautakoan eta bilera bukautakoan automatikoki web horrira joango zarete, inskripzioa egin ahal izateko, eta bertan proba espezifikoetan ere apuntatzeko aukera hor nonbait egongo da. Esan dakoa, interesa baldin badukazu ez duzu ezer galtzen, pauso hau edanak egiten joaten bazarete. Honekin, oraingo zain honekin bukatzen dugu, ez dakit dudaren bat baldin baduzue, galderarik. Igual, komentatzeko, ahaztu zaitelako, semestre bakoitzean irakasle taldeak lantaldetan antolatzen gara, eta ikasle bakoitzari halako tutore bat edo asignatzen zaio, eta feedback saioak ere ematen ditugu. Bakoitzak bere beharrak zein dituen, hitz egiten du tutore horrekin, eta halako planima bezala egiten da kurtsora begira.
Orduan, feedback, azken finean gure ideia da, ahalik eta azkarren identifikatzea, zertan laguntzea daukagun, bai? Eta bide horretan, tutoreak halako planifikazioak egiten lagundu, eta zertan gehiago, bai, zein diran puntu ahulak, zein diran fuerteak, horiek identifikatu, eta hortan laguntzea da. Egia esan, lehenengoko urtean adibidez 3 feedback ematen dira, bai, agian gehiago behar delako, eta hor, iruditzen zaigulako, pixkat bide lagun rol hori gehiago behar duzuela. Bigarrengo mailan hori da, 6 hileko bakoitzean 3 aldiz, bigarrengo mailan 2 aldiz, eta hirugarrengoan nahiko autonomo izaten zaretenez, bai, ordurako behin eman da nahikoa izaten. Bai, funtzionamentua erabat barneraturik izaten duzuelako. Ez dakit urtzi, agian zozer... Eta parteko galderarik ez da txatean erregistratu. Bueno, azpimagarria da igual aurten, egoera berezia bizitzen ari garela, ez da? Eta, bueno, ostegun batetan hartu genuen erabakia eta agindua nolabait klaseak fisikoki presentzialki eteteko, eta hurrengo astelehenetik aurrera, irakasle eta ikasleen esfortzuz, baina ikasturtea ez galtzeko, eta normaltasuna dituko dugu, baina ez dakit noraino izan daiteke normaltasuna, ez da? Baina guzti horrekin jarraitzeko aukera izan dugu, eta kursoa berdin zentzu hortan jarraitzen ari gara, ikasgai guztietan edukiak landuz, eta baita ere gure ereduan horren garrantzitsua den proiektua gauzatuz. Eta benetan, maila guztietan emaitza oso onak izaten ari dira. Ikasleen parte hartze, irakasleen jarrera baita ikasleekiko feedback, jarraipen eta lan horretan, eta baita ere, azkeneko txanpa honetan, maila ezberdinetan, tituloak dozkan proiektu PBL metodologia horretan oinarritutako proiektu horietan. Orduan, bueno, hortxe gabiltz. Ez dakit miren minutu batzuk gelditzen zaizkigu, ez dakit baten bat animatzen den galderan bat edo zalantzan bat gelditzen baldin bazaio. Idatzi lasai. Edo eskua altxatzeko aukera ere badaukazute, nahi izan ezkero. Bestela, bueno, hemen informazio gehigarri bezala, bai, hau daukagu, baita ere, ez dakit, normalean ateirekin jardunaldiak egiten direnean aukera egoten da, biteri ikastetxe nagusiare bisitatzeko, arrasaten bertan Iturripen dagoen, bai, ikastetxe nagusia da. Bertan, logela eta jangela eta eskaintzaz aparte, jakin dezazuen, hainbat aktibidade soziokultural antolatzen dira, osasuna eta kirolaren inguruko baita ere ekintza desberdinak, tertuliak, eta hemen daukazu, ez da, informazio gehiago edo interesa baldin badukazue, e-mail bat eta bertara idatzi, eta guk ez ditugu prezioak eta guzti hori, baina, posible izango litzateke honen inguruko informazio gehiago lortzea. Eta hau ja aipatu dugu, bekabide programa, interesi gabe, zure neurrira egiten den programa bat, eta esandakoa. Guk helburua da gurekin ikasi nahi duen edonork ikasteko aukera izan behar du. Orduan, horretarako bide desberdinak aztertzen dira eta beharrezko guztia jartzen dugu, hori horrela izan. Zefinean, bekabide programa honekin, gurekin ikasteko interesa baldin badaukazute, bilera pribatu bat egiten da eta hor aztertzen da. Orain COVID-19 dela eta guzti honen aurrekontua eta indartu egin da, behar izan ditzaketen pertsonei lagundu ahal izateko. Eta orduan, horre beti izan dugu horrelako programa bat, mirenek zioen bezala gure nortasunean dago, azken finean izaera soziala izan nahi dugu, hasieratik daukagu hori, eta hori mantendu edo kasu honetan indartu egiten dugu.
Urrengo txandako, uste miren deika dauzkagula, ez dakit bestere galderak edo... Ez balen badukazu beste galdereik, hemen utzi genezake, esandakoa, hau bukatzen danean, automatikoki uzten dut web horrira bideratuko zaituzte sistemak, oraindik inskripzioa eta egin gabe balin badaukazu eta interes minimo bat balin badaukazu behintzat, gure konsejua prozesuan sartzez, ez da bat ere kostatzen eta aukera behintzat irekita izango duzue, bale? Eta bestela, edozein duda sortzen zaizuela, ez dakit, beti daukazue e-mailetara jotza, informazio e-mail desberdinak topatuko dituzue zen, web horrian, lasai galdetu. Orientazioko telefonoa ere hor egoten da, webgunean dago plazaratuta, eta kontaktuan jarri, eta daukazuten galderan arabera, pertsona proposak erantzungo dizue. Hori da. Eskerrik asko, gaur guregana gerturatzeagatik, eta, bueno, ea laster elkar ikusten dugu. Hori da, bale? Mila esker.